Joane bintzen berak kontenta bana, bisek izango zin, seguramente, baina Joane kontenta bana, ikuste bela, aspeko koba huen zelan sartzen jen. Zautzen, geu izatek gintzen, hori egitzik izan bota. Zabioi zagaratien zute eskutreta edo oso zeitxoso behintzen. Burru, arutxua, botaten motzu, ze hemen bombardietan junzin, jenti eskapetan hori la. Baina barren zier, unitxuarren, junitxuarten haitxe, ze kamino hori jentie botautzen, da, hartxe izan. Eta Donelia zen loa bat, hanka bata, hantxe galdu bat. Hantxe kendutzen, zimelariko, argala zan, eta zimelariko zatutzen. Bat euken oso inteligentie, baina zin republikanuk edo sozista komunista izan ezen. Eta horako mitinek eta... Aki baranka, eskarrak hanka, ibana, barantzia, zebestan garritxuko benta. Batean izan bihurtu ez dakiz zer da eskutau etxin. Eskutau ongarren, gambaran edo eskutau hauen. Baina, hausun, beti eukitzu txotxolon bat, da, sozar movimentu egidu edo gabarak zetan adalako, denon txau egin. Hausuk, Montekuk. Hone, gontzuarik harrik ondizik garen haitxek. Bai. Harrik ondizik, haitxek. Da ba, deteni duen da kasula. Lehenko, bueno, este sobria, seminekin izan, tipako minekin, este sobria, pero dekero kasula. Eta harek ordu txitzen Elisa tortiai, da orzaz horretan Elisa tortiai, Elisa jumariko tibak pekatu izatezan, da beste danak harek zin txarrak. Bare egitzen, lau bidarrez ere izutzen, etxeko mobili bajatu erain burdixen. Bajatu herrire, txuri ikustezen ostabe gora. Etxekitan baiazen, da karmenak zaten dago. Denbora guzio klinklan, mobilik zetako ez. Harek egon zin, burik altzau zinge. Burik altzau ez zinge. Baina ez duzan, dirup ezebez, batak arslan, besti hankainge, besti mutzarra, han gurasuk, krimen bat, Carmen da gero lobak etorri, pini ganaue, ganau behu, baina ez ni bajatu golebarrak gura eta horretaz izine, are gautzen amorro ez eta orko zin meseta ba. Meseta, esaten eixiren, guri kalte izkoenak aurren nenko, horri guz, ez da banezio zer, baina inteligentik, Gure aldin inteligentik, kuki milurrez egin gozen dune, eurek zela, entzakos. Gutzako ez da, hori. Ondo, zelako milurrek pasatzen gero be. Julian, Olazar, kanpora junzan, Kolombian egon zela pentsetot, bilurtute. Orduan, alarkun geltzuzan gazte, alabatxu bat, da beran Andri Zamorako eban. Da orduan Zamoran zen, zera hori hila. Segure itxeke lehenkoz, arra bat okuen da bera, bai, da izkakon Andri eta bai. Da gero, kanpora hori da, gure itxeke lehenkoz oso maitxik zitzun, lehenkoz zen nidio oso maitxik. Da ez, baina zelan da, alabibe ian, hauzizok eta ian nobizut ez dakiz zer da. Junzan, urtik izan. Bueltan ez hautzen zegaitxik junzan, denbora guztien ondoi. Guri behitxok hau, ze horre zerran detxien biher eta biherrin ondo itxin dekizinak gara, aro zer zian dekizien biherrin. Da biherra topetak, beuken, kasal etor segero eta urte batzu pasaute. Gorri segerre den, dartze esan zarbi, eta joten esan, eta horre txarri xalo bat behin, ez da Gernik erra dago. Da alako baten, Gerniken, da hori, koile kontzakoneko, frankista zin, da zenide bat euken Gerniken dena baten itxiban biherra, da bazi erduen kontetan, Gernik ez da erda. Zan egin zen, Gernike konfondi dut ezase, Gernike zeben gorri segerretu, bai, haintzen eguni, zeben gorri segerre, arek, eta orduan txezor da, guramak, arrazaitxu bat, bazoze berro bila jaikin bat.